Arratsaldeon eta eskerrik asko, benetan, honetara hurbildu zareten guztiei. Eskolako Kontseiluko lehendakaria nazen aldetik, oso pozgarria da niretzat eta oso esanguratsua gaur egingo dugun ekitaldia. Espero dut Durangon eta haur guztien garapen osoa lortzeko abiapuntu bat izango dela, edo izango direla, gaur sinatuko ditugun hitzarmenak. Hitzarmen hauen bidez, sare bi oso garrantzitsuetan partaide bihurtuko gara, haurren hirien sarean eta oinarri sarean. Hemen gaude, Durangoko udala osatzen dugun guztiok prest lanean, zuekin batera lanean hasteko. Gaurko ekitaldiari hasiera emateko, Ima Garrastatzu Durangoko alkatearen hitzak entzungo ditugu, ondoren Amaia Etxabek, Oinarriko arduraduna, Oinarriko lehendakariak, Oinarri proiektuaren nondik norakoak azalduko ditu. Ondoren, Gotxon Bernaolak, Innobazkeko partaidea, berrikuntzako arduraduna, berak azalduko digu haurren hirian proiektuaren nondik norakoak, eta bukatzeko egingo dugu sinadura ekitaldia. Sinadura ekitaldi honen bidez, erakutsi nahi dugu, esan dudan moduan, gure nahia bide honetan lan egiteko zuekin batera, komunitate osoa beharrezkoa delako haurren garapena lortzeko. Eskerrik asko, benetan. Ima, zure hitza. Lehenik eta behin, eskerrik asko ekitaldi xume honetara hurbiltzeagaitik. Izan ere, xumea izateagatik ere, guretzat garrantzia oso handia dauka gaurko aurkezpen honek. Gaurkoan, oinarri eta haurren hiria egitasmoara atxikituko gara. Pixkanaka bada ere, Durango bihurtzeko bidean pausoak emoten hasi gara. Uste baitugu Durango haur eta nerabeak komunitatearen erdigunera jartzea beharrezkoa dela, Durango hobeago bat eraikitzeko. Azken urteetan, ikastetxeen lanarekin batera, haurrek eta nerabek parte hartu ditzaten eskaintza osagarriak eskaini dira udalaren sail desberdinen ekimenez. Aldi berean, haur eta neraben aisialdiari begirako ekimenek antolatu dira aisialdiaz kezka zeukan mugimenduaren aldetik. Junto a la oferta mencionada, dirigida a complementar el trabajo realizado en los centros escolares, nació un movimiento popular de madres y padres que reclamaban acciones dirigidas al ocio y a la educación de los y las más pequeñas. Es innegable que vivimos en una sociedad pensada y construida para las y los mayores, y que muchas veces nos olvidamos de identificar las necesidades y poner en marcha diferentes medidas para los y las más txikis de nuestras casas. Horretarako, hezkuntza formala eta ez formalaren osagarritasuna eta bide komuna jorratzeko beharra nabarmendu nahi dugu. Eta lan horretan, guraso eta komunitate osoaren inplikazioa ezinbestekoak izango dira. Zentzu horretan, martxan jarri nahi ditugun ekimenek hurrengo printzipioak lantzea nahiko genuke. Aniztasunaren aberastasuna aitortzea, sustraiak eraikitzeko bideak erraztea, euskaraz bizitzeko eta gozatzeko aukerak eskaintzea, haurren eta naturaren arteko harremanak garatzea, haur eta nerabei ahotsa emotea, eta haur eta nerabeen parte hartzerako baliabideak eskaintzea. Como decía, tenemos muchísimo trabajo por desarrollar para construir un Durango donde se dé voz y recursos
a los y las más pequeñas. Será un largo camino donde necesitaremos de la implicación de todas y todos vosotros. Esta es una de las razones de este acto. Queremos simbolizar que este trabajo no es responsabilidad de unos pocos, sino de toda la comunidad en general. Está en nuestras manos comenzar a construir un Durango pensando en los y las más pequeñas. Horregaitik, atsegin eta ardura handiz gehituko gara oinarri eta aurren hirira proiektuetara. Eskerrik asko. Ima, orain Amaiak hartuko du hitza eta berak azalduko digu oinarri zer den eta... Atzalde on danoi. Asteko eta behin, gure aldetik oinarrin izenean eskerrak emutia, batetik Marianei berai, lehenengo momentutik, harremanetan hasi ginenetik oso argi ikusi zauelako Durangon bazauela aukera bat eta behar bat seguramente Durango herria, herri hezitzaileago bat eiteko bidean pausuak emateko. Bestetik, eskerrak emutia bebai, bide honetan gaur honaino iristeko, zeberak lehenengo egunetik oso argi ikusi zauen pausu hori emanez gero, hezkuntza komunitate guztiarekin batera eman beharra zauela, eta gaurko ekitaldi simbolikoa, baina ez da nahian horren simbolikoa, baizik eta garrantzi berezia dukona, hemen Durangoko hezkuntza komunitatea bere osotasunean eta udala bere osotasunean egotiak ontara iristeko egindako lanagatik, eta azkenik, zatia oinarrik pozez hartzen dauela, Durangokin elkarlanean aritzia hemendik aurrera, eta pozez ilusioz eta konpromisoz bai, ez? Eta hortik pixkat, azaldu nahiko neuke zein dan apur bat guk oinarritik daukogun jomuga edo helburua lanian 2012an hasi ginenetik. Orduko hartan, 2012an bueltan, oinarriren bueltan hainbat eragile elkartu ginen, Euskal Herriko hainbat eragile elkartu ginen, pentsauaz, seguramente hemen zauzien askok pentsatzen duzuen moduan, aurren eta nerabien hezkuntza zein aisialdia beste modu baten egin zeikela, ez? Onarte, edo urte luzetan egin dugun moduetatik, bazauela jauzi bat emateko aukera. Horren bueltan elkartzen hasi ginen, eta ikusi gendun, gaukela behar bat jendarte moduan aurrak erdigunean jartzeko, aurrak eta nerabeak erdigunean jartzeko. Aurren eta nerabeen kulturaz hitz egiten hasteko, badaukiela aurrek eta nerabeek mundu honetan egoteko, bizitzeko eta mundu hau egiteko modu propio bat, beraz, kultura hori aitortu behar genduela, bestalde batetik, aurren parte hartziai bultzada eta garrantzia eman behar gutzela, aurrek bazaukiela, badaukienez ikusteko, mundua ikusteko eta mundu hau egiteko modu propio bat, badaukiela bai hitza eta badaukiela erabakiaren parte izateko nor izate hori, ez? Hortaz, bigarren printzipio moduan, benetako parte hartzia bultzatzea eta erabakitzeko ahalmena ahalbidetzea zehaztu gendun. Hortaz gain, balio hezitzaileetan oinarritutako hezkuntza integralan alde lan iteko beharra ikusi gendun, balio horreik edukietan eta moduetan garrantzitsuak diela pentsatzen dugulako. Laugarrenik, euskarak gu geu batu gaitxu hasieratik, bai euskarak eta baita euskararen herriak, hortaz, hezkuntza proiektu hau euskalduna izatea eta euskaratik eraikia izatea ezinbestekoa zan guretzako, eta baita euskarak erakutsi duzkun txikitasun horretatik bebai, aniztasuna onartu, aitortu, balioan jarri, eta hortaz gain, parekidetasuna bera bebai onartzia. Seigarren printzipio moduan, ingurumen naturala zein kulturala zaintzia ezinbesteko ikusi gendun, eta azkenik, lehen hemen balioan jarri duten hori,
komunitate saria egin, zaindu, eta horretarako auzolana eta Euskal Herrian horrenbesteko ibilbidea daukon egiteko modu hori berriro erdigunera ekartzeko beharra. 7 oinarri horiek zehaztu hitz egiten astetik hasi ginen, eta poliki-poliki hori teoria eta praktika uztartzeko egitasmo hau, oinarri izeneko egitasmoa osatu gendun, eta 2012tik honako ibilbidean eduki dugu gure gora berak, gure garai indartsuagoak eta garai ahulauak, baina azkenengo urte honetan apostu bat egin gendun, eta apostua izan da Euskal Herrian, Euskal Herria bera herri hezitzaileago bat izateko norabidean, saretze lan bat egitea, eta zelabait gu geu akuilu izatea, tokian tokiko hezkuntza komunitateen akuilu, tokian tokiko herri hezitzaileagoak lortzeko bidean. Hau da, guk eskainiko duguna kasu honetan Durangon, izango da bide laguntza bat, izango da oinarri batzuk, lehen aipatu ditugun 7 printzipio horiek teorian eta praktikan uztartzeko oinarri batzuk, eta baita Euskal Herrian herri desberdinak saretuta egotiak ekarri alduzkun, kasu honetan Durango hori ekarri aldotzan balio hori, elkarlanetik sortu aldien aukera berriak, saretuta gauzenean uste dugulako indartsuagoak garela eta gainera aurrera pausoak emateko ausardia hartu geikela. Hortaz, gaurkoz besterik ez, posa dela hemen gaur egotia eta ikustia hezkuntza komunitatea hemen dauela, herri hezitzaileago bat lortzeko norabidean, elkarrekin pixkat gutako bakoitzak daukogun izaera hori alde batera utzi gabe, baina ipar komun baten baitan lanian aritzeko erakusten duzuen prestutasunagatik, eta bidean jarraituko dugula elkarrekin. Esko Amaia, orain Gotxo, zure hitza. Arratsalde on denoi, lehenik eta behin ongi etorria Durangoko udala osatzen duzuen talde guztiari. Aurren hirien sarean sartzeko konpromisoa hartu duzuen konpromisagaitik. Aurren hirien sarea lankidean gabiltzan 20 udalerrien sare bat da, eta gure helburua komunitateak ikaskuntza ingurune bihurtzea, osasungarriagoak, parte hartzaileagoak eta inklusiboagoak lortzea da. Gure proiektua gizarte berrikuntza eta publiko eta politiko berrikuntza bat izatea nahi dugu. Horregaitik, udalen konpromisoa eskatzen dugu sarean parte hartzeko eta sarearekin lan egiteko. 3 ideia bakarrik azpimarratu nahi ditut. Guk komunitatearen ideia sustatu nahi dugu, gure hiriak ikaskuntza inguruneak bihurtzea, eta baita ere esperientziak korapilatu, badakigu, udalerritan badaudela esperientzia asko, enredatu egin behar ditugu esperientzia horrek, danok ikasteko, eta baita ere politika berria garratzeko. Komunitatea hasi egiten da, haiek osatzen ditugun pertsonak ere hasten bagara. Horregaitik, gure herriak hobetzeko beharra eta erantzukizuna dugu ikasteko eta herritar guztientzat hazteko ingurune gisa. Eta alde horretatik, Imak esan duen bezala, oso garrantzitsuak dira komunitateak hasteko eskaintzen dizkiguten aukerak. Balio harremanak, elkartzeko espazio fisikoak, egiturak, honek direlako gure ikaskuntza baldintzak dituztenak. Eta guztia guk egiten dugu auzolanean. Marian hasi da sarean lan egiten, bileratan parte hartzen du, eta hau da, 20 udalerrien sare bat, danak auzolanean, dan eraikitzen auzolanean, eta gero herri bakoitzak bere proiektua lantzen. Hau ez da modelo bakarra udalerri guztientzat, hau da eredu bat, eta gero udalerri bakoitzak bere eredua jarraitu behar du.
aurren hirien esperientzia horiek konektatu eta indartzeko gu 3 eremuekin hasi gara. Parte hartzea, autonomia eta jolasa gure aurrekin. Sareko alkate batek esaten zion bezala, ziur gaude beti daukagula zer eskaini eta zer ikasi, baina beti eredu bakarrak eta erantzun zuzenak zalantzan jarriz. Eta gure ezberdintasunak onartzen ditugunean, esperientzia inklusiboagoak, heterogeneagoak eta baliogarriagoak lortuko ditugu. Bukatzeko bakarrik esan nahi dut, hemen zaudete udaletxeko zinegutze guztiak, ikusten ditut eskolako maisuak eta zuzendariak, aurrekin lan egitea, erabaki politikoaren erdigunera komunitatean dugun begirada divergente eta apurtzaileena ekartzea da. Gazteak, umeak, nerabeak, helduen ereduaren erabiak zalantzan jartzen dituen begirada hori ekartzea da mai gainera. Aurrek gainera parte hartzeko eta hitz egiteko eskubidea dute. Baina aukerarik handiena helduei eta erakundeei egiten digute ikuspegi divergente, disruptibo eta askotan apurtzaile horraitik konektatzeko eta ikasteko ematen digutalako. Eskerrik asko Durangoko udaletxeari eta lanean hasiko gara. Etorri Gotxon eta Maia, zuek ere sinatu behar dozue, elkarten aldetik, konpromisoa, eta joango dira pasatzen, alkatea. Juliane. Ja, sinatu dugu, eta orain lanean jarraituko dugu. Zuen laguntzaz, danuen indarraz, komunitatea beharrezkoa delako aurren garapena lortzeko. Proiektu zehatzekin hasiko gara lanean, eta proiektu hauek elkarrekin garatuko ditugu. Mila esker, etortzeagaitik eta bidean jarraituko dugu elkarrekin.